Udaltzaingoaren arabera 750.000 herritar bildu ziren larunbatean Bartzelonan egindako mobilizazioan eta Katalunia osotik 950 autobus bertaratu ziren. Urteko bigarren diada baten itxura hartu zuen manifestazio horrek autoz eta beste garraio publikoetan ere gerturatu zen jendea eta ondorioz erretentzioak eta autoilarak izan ziren Bartzelonako sarreretan. Manifestazio arratsaldeko 5etan zen hastekoa, baina ordu bat lehenago ere jendea jada bilatu zen Marina kalearen bi aldeetan, esteladez eta preso politikoen aldeko mezuez josita zeuden kale hoiek. Preso politikoen senideek eraman zuten pankarta Marina kalean behera, manifestazioa hasi baino lehen hainbat kastel egin zituzten eta goian zeudenean presoen aldeko mezuak zabaldu zituzten manifestarien txalo artean. Independentzia eta askatasuna ozen eskatzeaz gain bazegoen inkisizioaren aurka azaltzen zen herritarrik ere. Bruselan dagoen Carles Puigdemont Kataluniako presidentea ere oso presente izan zuten katalanek eta hura presidente legitimoa dela aldarrikatu zuten behin baino gehiagotan. Espainiako prentsari ere ez zioten bakerik eman, haserre baitaude katalanak haiek egiten ari diren jarraipenarekin. Eguna ilundu zen pixkanaka, baina Marina kalea inoiz baino argiztatuago zegoen. Sakeleko telefonoetan linterneken milaka argi puntu ikus zitezkeen antolatzaileek pizteko eskatu baitzuten. Ikusmin handiarekin iritsi zen manifestazio almugara eta ekitaldian presente egon ziren presoen senideak eta kideak. Haiek banan-banan irakurri zituzten kartzelatik presoek idatzitako mezuak. Eskutitzetan guztiek eskertu zuten katalanak adierazten ari diren babesa eta erakusten ari diren duintasuna eta batasuna nabarmendu zituzten. Kataluniako eragile subiranistek bertze behin lortu dute asteburu honetan Bartzelonan deituta zegoen mobilizazio jendetsua arrakastatsua izatea. Guztira 750.000 lagunek bete zuten Bartzelonako Marina kalea preso politikoen askatasuna aldarri eta mobilizazioaren ajea zaratago asteburu honetan Bartzelonan komuren baseek erabaki dute Bartzelonako udalan Ada Colauren gobernuak 2016ko maiatzetik PSC-rekin zuen hitzarmenarekin amaitzea. Kataluniako bertzain bat udalerritan gertatu zen bezala tirabirak areagotuak ziren 155. artikuluaren aplikazioari PSC-ek babesa eman zionetik. Eta azkenik, Bartzelonan komuren baseen 54%ak erabaki du hitzarmen horrekin amaitzea. L'acord de ciutat amb el Partit Socialista, ho ha dit l'alcaldessa, ho hem repetit nosaltres moltes vegades, ha estat un acord amb molts elements positius per la ciutat, així ho continuem pensant, però també és cert que en aquests últims mesos hem viscut una situació extraordinària a Catalunya i també a Barcelona, naturalment com a capital del país. Aquesta situació extraordinària ha comportat una restricció molt greu, inèdita, en l'autogovern i l'afectació de drets i de llibertats bàsiques. Malauradament, davant d'aquesta situació, ni la direcció del Partit Socialista Obrer Espanyol ni la direcció del Partit Socialista de Catalunya han donat la resposta a l'aplicació de l'article 155 que nosaltres ens esperàvem. Asteburuko azken berri hauen testu inguruan alderdi politiko desberdinak orain abenduaren 21ko hauteskundei begira daude. KUPek atzo egin zuen asanbladaren bitartez erabaki zuen azkenik Mariano Rajoyk deitu dituen hauteskundetara bakarrik eta ahalik eta hautagaitzarik zabalenarekin aurkeztuko dela. Guztira 1.206 militantek parte hartu zuten atzoko hitzorduan. Nosaltres el que anem és a defensar tot el que ha passat aquests 2 últims mesos a casa nostra, és a dir, tot el que té a veure
veure amb la preparació d'un referèndum, amb la celebració d'un referèndum, amb defensar els resultats d'aquest referèndum, amb defensar com vam defensar, no, d'alguna manera aquell dia 1 d'octubre en aquesta organització horitzontal i transversal del país, que les escoles i els col·legis electorals fossin oberts, en com ens vam organitzar el 3 d'octubre i en tot el que ha anat passant després, inclosa la declaració de la República Catalana. Bien bitartean Esquerra Republicana de Kataluniak baztertu egin du zerrenda bateratuarekin aurkeztea eta preso dagoen Oriol Junqueras proposatu dute hautagaitzat. Proposamen honek talka egiten du bertzeak bertze Puigdemont presidenteak azken egunotan Bruselatik egin duen zerrenda bateratuaren aldeko apustuarekin. PDKT zuzendaritza asteburu honetan Belgikan izan da, Puigdemont presidentearekin abenduaren 21eko xietasunak isten. Iturri desberdinen arabera, Carles Puigdemont izango da zerrendaburu eta gizarte zibileko eta PDKTko hainbat kidek osatuko dute hautagaitza. Fronte politiko komunaren alde lanean ari dira Junts per Catalunya eta Esquerra Republicana de Catalunya alderdiak. Halaxe jakinarazi du Erkeko idazkari nagusi den Marta Rubirak atzo Bruselan Carles Puigdemont eta harekin dauden kontseilariekin batera bildu ondoren. Gogoratu behar da asteburu honetan hainbat alderdik bezala Erkek batzorde nazionala egin zuela eta bertan aurreratu zuen Kataluniak bizi duen testuinguru honetan hautagaitza propioarekin aurkeztu arren, gainontzeko alderdi eta hautagaitza subiranistekin koordinatuta egoteko interesa zutela. Atzoko bileraren ondoren, beraz, orain arte gobernu bazkideak ziren Carles Puigdemont eta Marta Rubirak berretxe egin dute, datorren abenduaren 21eko bozetako kanpaina ere koordinatuta egingo dutela. Evidentment, la coordinació política hi és. Hem arribat junts i som molt conscients que hem de continuar junts i hem de trobar la millor fórmula per continuar junts i hem de trobar la millor fórmula per coordinar-nos. Tots plegats estem i som molt conscients que cal eixamplar moltíssim, que cal explicar-nos molt bé i som molt conscients que cal continuar sumant. Evidentment que hi ha un acord per fer un front comú i farem el front comú a nivell polític perquè l'estratègia política la compartim i és absolutament coordinada i llavors el que estem estudiant és quina és la millor manera de fer aquest front comú. Kontua kontu alderdi independentisten azken adierazpenak ikusita badirudi abenduaren 21eko hauteskundeen hautagaitzak autokritika prozesu sakon baten ondorioz eraikiko direla. Izan ere, independentismoaren ikur desberdinek baieztatu dute egunotan, eurek proposatutako bide horria ezin dela bere horretan bermatu. Artur Mas presidente ohiak Madrilen egindako agerpen batean adierazi du azken asteetan gertatu denaren inguruan gogoeta bat egiten ari direla eta finkatutako epeak ongi neurtuta zeuden edo ez ere aztertzen ari direla. Espainiako gorteetako diputatu den Joan Tardak zentzu horretan ere autokritika egin du, onartuz independentismoak denbora gehiago behar duela Katalunian gehiengo sendoagoa lortzeko. Eta Nazio Digital egunkari digitalak legebiltzarreko mahaiko lehen idazkari Ana Asimori egindako elkarrizketa batetan adierazten du berak auzitegi gorenean epaiari baieztatu moduan alde bakarreko bidea ez duela gaurko testuinguruarekin bateragarri ikusten. I fermament ho crec, vist el vist. Aquesta legislatura la via unilateral és impossible. Després podríem parlar d'unilateralitat que implica i què vol dir, però és evident que sense el concert, el diàleg, que en tot moment els vaig dir que fins a l'últim moment el govern havia intentat dialogar amb l'estat espanyol, no? Això va causar, crec, una mica de sorpresa al fiscal quan vaig dir això, perquè va fer una expressió. Però què m'està dient vostè? Eta hauteskundeen atarian Marta Pascal PDKTko idazkari nagusia gaur solastu da El Matí de Catalunya radio saioan. Bera azkenik ez da aurkeztuko Junts per Catalunya hautagaitzan eta espetxeratuta dauden kontseilarien parte hartzeari dagokionez honako hau errandu. O la manera més honesta per part del PDeCAT d'explicar a la societat catalana que ara no toca partidismes, sinó que precisament el que toca és posar en valor tot el que hem fet i sobretot posar molts d'actius, doncs no necessàriament la secretària general d'aquest partit ha de ser-hi. Puc fer una altra cosa, puc ajudar en el partit i per tant aquest és el motiu. El president Mas té aquella frase, no? En moments excepcionals, solucions excepcionals, potser jo no la sabria dir tan bé com ell, però ve a ser això, no? És a dir, posem-nos tots a disposició d'un govern que, escolta'm, s'hi ha jugat la presó, d'un president que el tenim a Brussel·les i d'un país que l'1 d'octubre li van clavar garrotades i d'un sobiranisme que el que diu és que o guanyem el dia 21, o anem a totes,
o ja hem vist com se les gasta el govern espanyol. Per tant, crec que el fet de que en aquest cas personal jo no hi sigui, puc ajudar des d'una altra banda i estic tranquil·la de poder-ho fer des d'una altra banda. Kataluniako alderdi politikoek abenduaren 21 bozetarako zerrendak ixten dituzten bitartean, Hortziral honetan eguerdiko ordubietan deklaratzekoak dira Carles Puigdemont eta arekin dauden kontseilariak Belgikako epaiaren aurrean. Bien bitartean gaur goizean prentsaurrekoa egin du, urriaren 1 polizia erasoaren ondorioz goma piloten erabilerarekin zauritu zuten gazteak. Prentsaurreko honetan salatu egin du Kataluniako parlamentuak debekatuta dituen goma piloten erabilera hori. Eta prentsaurreko honen atarian Metromaster ikusentzunezko kooperatibak bideo bat egin du gazte honen bizipenak biltzeko eta salaketa hau 4 haizetara zabaldu asmoz. Allà va ser com sense avisar ni res, la policia va començar a carregar amb les porres i allà va començar tot. Ezin da antzi Ester Quintana auziaren harira 2014an parlamentuak goma piloten erabilera debekatu zuela. Borroka luze baten ondorio, zentzurretan ere solastu da Rouge. Izan ere urriaren 1 polizia erasoek oraindik ere ez dute erantzukizunik izan, naiz eta hainbat diren norabide horretan lanean ari direnak. Bartzelonako udaleko alkateorde Jaume Asens adibidez pasaden astean Bruselan izan zen, Bartzelonako udalak urriaren 1 gertakariak salatzeko egin duen txostena aurkeztu eta bertako ordezkariek ikerketa bat egin dezaten eskatzeko. Bisita hori erabili zuen bide batez Carles Puigdemont presidentea ere ikusteko. Ànims, molt convençut del que estava fent, amb molta determinació, però també molt conscient del dramatisme de la situació. Ell estava molt preocupat per la situació dels seus companys, estava molt convençut també que la seva llibertat i el que estava fent des de Brussel·les podia ser bàsic per aconseguir la llibertat de les persones que estan encara a la presó. Bien bitartean alderdi politikoek lanean jarraitzen dute abenduaren 21 hauteskundeetako zerrendak ixteko. Orain arteko PDK alderdia Junts per Catalunya izenarekin aurkeztuko da bozetara Carles Puigdemont zerrendaburu izanik, eta alderdi politiko gisa aurkeztu ordez, zerrenda zabalaren aldeko apustua egingo dutela ere iragarri dute. Tartean PDK-teko kideak egongo dira, Marta Pascal adibidez eta gizarte zibileko ordezkariak ere batu nahi dituztela aurreratu dute. Jordi Sánchez zerrenda horretan joateko prest dagoen bitartean, Marcel Maurik gaur jakinarazi du Monika Arribas kazetariarekin izandako elkarrizketa batean Jordi Cuixart ez dela hauteskundeetako zerrendetan aurkeztuko. És que vol que Òmnium segueixi tenint el paper que ha tingut sempre davant d'unes eleccions, que és un paper de molt de respecte cap als partits polítics, que entenem que fan una feina molt important. Per tant, entenem que els partits segur que aniran a les eleccions amb el millor programa possible i amb les millors llistes possibles, però ell, com a 11è president d'Òmnium Cultural, entén que la seva funció és seguir sent president d'Òmnium Cultural i, per tant, en cap cas anirà a cap llista electoral. Eta hauteskundeen zerumugan Espainiako gobernuak bere horretan jarraitzen du judizializazioaren bidetik. Orain, Espainiako Ogasun Ministerioa ikertzen ari da, pasaden azaroaren 7an Bruselara bidaiatu zuten 200 alkateen bidaia diru publikoarekin ordaindu zen edo ez jakiteko. Bihar joan beharko du Carles Puigdemontek deklaratzera Bruselan, Kataluniako presidenteak eta arekin diren 4 kontseilariek Belgikako epaitegi baten aurrean deklaratu zuten azaro hasieran eta biharko dute hurrengo zita ezarrita. Orduan emango du epaileak estradizio eskaeren inguruko ebazpena. Babesperan Russia Today telebista kateak Puigdemonti egindako elkarrizketaren berri izan dugu. Bertan Kataluniako independentzia prozesuari erreferentzia eginez, Puigdemontek esan du gizarte berria eraikitzeko konpromisoari atxiki zaiola. Eskoziako lehen ministro ohi Alex Salmonek elkarrizketatu du The Alex Salmon Show saioan. Eskozia eta Katalunia alderatuz, Puigdemontek argi utzi du Espainiako presidente Mariano Rajoy ezin dela erresuma batuko lehen ministro ohi David Cameronekin alderatu. Horrez gain, Espainiarrez esan du ez daudela prest Espainia etorkizunean beste zerbait izan daitekenaren aukera onartzeko. Urriaren 1 erreferendum egunari dagokionez, espero
espero gabeko gertaerak izan zirela nabarmendu du Puigdemontek, bereziki Espainiako indar armatuen aldetik egondako oldarraldia salatu du. Horren aurrean ordea katalanek jarrera eredugarria erakutsi zutela ere esan du. It was a tragic day because I see directly the violence in my face. The school in my hometown, there are a lot of injuries. Amaitzeko esan du, katalanen gehiengoak independente izan nahi badu, hori egiazko nahia dela eta eurei horri erantzuteko politikak egitea dagokiela. Abenduaren 21 bozei dagokienez, independentistek garaipena erdietsizkero, negoziak eta prozesu bat abiarazteko proposamena egin die Espainiari, Europari eta nazioarteko komunitateari eta katalan herritarrei ere igorri die konfiantzazko mezua. We must be confident, resilient, because we will win. We will succeed. Finally, democracy will prevail. Garbi dago iritzi ezberdina ditugula eta erabakitzeko eskubidean dagoela gakoetako bat, gako nagusiena, eta horrek nola derrigorrez eskatzen duen erabakitzeko eskubidea herri bat dagoela aitortzea. Zatik herriak dituzte erabakitzeko eskubideak, ez gizarteak. Beste erabateko parte hartze prozesuak ere aipatu daitezke, baina herriak, nazioak izate dituzte erabakitzeko eskubideak. Eta hor, konstituzionalistak ez dute onartzen gu eskubide dun herri bat garenik. Eta guk esaten duguna da, hemen obligazioz egon behar dan Espainian kasuan, edo erabakitzeko eskubidea badagoen hortarako ere. Erabakitze eskubidari dagokionean, EH-Bildurentzat erabakitze eskubidea ezinbestekoa da, estatus aldaketa honetan ezinbestean jaso beharko litzateken gakoa da, demokrazian sakondu nahi baldin badugu, eskubide sozialetan, eskubide askatasunetan, zibiletan, politikoetan, are gehiago aurkitzen garen momentu honetan, asko dago jokoan. Orduan, iruditzen zaigu apostua izan beharko litzatekeela dagokigun, herri bezala dagokigun erabakitze eskubidea eskuratzeko guztion arteko lana, ez bakarrik alderdiena, ez bakarrik erakunde batetan, baizik eta ahalbidetu herritarren parte hartze bat eta guztion artean erabakitze eskubidea gauzatzeko bidea egin. Azkenean gaur mahai inguruan ikusi dena dira alderdiek dauzkagun posizio argiak. Ez da ezer berririk esan badakigulako danok zer esaten dugun honen inguruan, ez? Badago gehiengo bat erabakitze eskubidearen inguruan, bakoitzak bere agikaritasunarekin eta bakoitzak bere iritzi ezberdina du nola aurrera eraman eskubide hau, baina baita ere badago beste alde bat guztiz kontra dagoela eskubidearen inguruan eta hori autogobernu ponentzian landu egin barko da eta ikusi barko dugu nola lortzen dugun konsensu bat ahal diren alderdi gehienok sartzeko gure ahal bada reforma estatutario batean, ez? Guk ponentzi horretara eraman dugu geure aukera dela Kanada eta Quebecen adibidea jarraituta horrelako adostutako referendumak lortzea eta horretarako lege bat behar dela jartzen dugu mahai gainean. Eta lege hori aurrera eramateko lehenik eta behin euskal alderdiak mahai batean eseri behar dira, mahai batean eztabaidatu nola eramaten ditugun aurrera oinarri batzuk edo oinarrizko testu bat lege hori lortzeko. Hori da guk nahi hartu nahi dugun bidea. El derecho a decidir y que nosotros llamamos derecho a la autodeterminación. Erabakitzeko eskubidea, guk autodeterminaziorako edo independentzerako eskubidea deitzen duguna, hori baita benetan planteatzen duena. Gu ez gauda doz, betian ikarga izan dugu, gure iritziz Euskadirentzako onena, Espainia eta Europaren parte izaten jarraitzea da. Pero sin embargo sí planteamos que hay que revisar. Hala ere, Espainiako konstituzioa ezarri zen garaiko baldintzetako batzuk berrikusi beharra dagoela uste dugu eta lurraldetasunaren auzia garrantzitsua da. Estatuan dauden nazionalitate historikoen egoera aldatu beharra dagoelako. Pedro Sánchezek estatu plurinazionaltzat jotzen duen horrek legedian toki bat izan beharko luke. Horretarako, espero dugu diputatuen kongresuan zabaldu den lurralde batzordeak lortu dezakela Espainiako konstituzioak estatu federal bat artikulatzea. Hori aurrerapen handia izango litzateke, baita Euskadirentzat.